Ez ezagunerako bidaia liburua Aleka serieko beste bat da, azkenekoa. Eta bertan, bueno, hurbilpen bat egiten dugu munduak bizi duen klima eta ekologia krisiari, ez? Ez ezagunerako bidaia deitu diogu, zeren bueno, bada denbora, badira ja hamarkada batzuk bueno, arazo ekologikoak eta klimatikoak bueno, okertzen ari direna, zientzialarien ohartarazpenak izan dira maiz, baina bueno, zuzendu beharrean daramagun norabidea okertu egin dugu, ez? Orduan bertan egin dugu pizkat laburpen bat iraganetik ona eta hemendik etorkizunera dauden balizko hipotesi ezberdinak. Badakigu ja atzera bueltako puntu hori gainditu dugula, baina neurri handi batean bueno, hemendik aurrera egiten dugunaren menpere bagaude eta zain danamagun bidai honek bueno, bide hobea edo txarragoa edukitzeko, ez? Azterketa hori egiten lagundu digute 14 aditu, arloka aukeratu ditugunak, eta bueno, haietako bakoitzean aurkituko duzue batetik munduak aurkitzen dituen gaur arazo ekologiko nagusiak, ez? Batez ere klima aldaketa eta bioniztasunaren o biodibertsitatearen galera.